Altsako batzar orokorrea bagatoz ikusita egunotan EAJ eta PSren aldetikan benetan mezu erasokorrak, kontrensan jarriak ematen ari diela etengabe eta honek adierazten duena da kutxen desegitea eta kutxabanken privatizazioa emateko erabaki honetan argumentorik ez dakatela. Neurri horretan Euskal Herria Bilduko kontseilariok dei egiten diegu PSE, PNV, PP, Komisiones, gainontzeko batzarkide guztiei, erantzunez, herriarekiko erantzukizunez jokatu dezatela, eta herri akordio baterako bidea ireki dezatela. Ireki dezatela, eztabaida konpartitu batean, Vital, BBK eta Kutxaren artean adostu eta hitz egingo dena, eta etorkizuna hiru herrialdetan batzarkide guztien artean eta herritarrekin batera bideratu ezagun. Eta dei egin nahi ditugu herritarrak, jarraitu dezatela mobilizatzen eta bihar Bilbon izango den manifestaziora ere etorri daitezen. Liskarrago hortu baino ikusten ari gara guk proposamen bat badakagula eta proposamen hori da izaera kutxen eta kutxabanken jatorrizko izaera mantendu dedila, alegia erabateko kontrol publikoa mantendu dedila izaera sozialekoa eta parte hartze gobernu segimendu egiturak mantendu daitezela eta beste aldetikan batez ere PNV-ren aldetikan etengabe ikusten ari gara oso mezu kontraesan jarriak ematen ari direla eta azken egunotan batez ere erasokorrak. Gu ez gaude puntu horretan. Gure puntua da goazen guztion artean eztabaida irekitzea eta adostasunetara guztion artean iristea baina hiru kutxetan eta kutxabanki dagokionean.